Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Flotagailu, izena. Bat, likido baten gainazalean flotatzeko edo flotarazteko bereziki egindako pieza edo tresna. Bi, aeronautikan, hidroabioiak itsasartu eta bertan flotatzea albidetzen duten eta fuselajearen edo egoen azpian binaka ezarrita dauden elementuetako bakoitza. Adore sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu flotagailu hitzarentzat. Igerigailu. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Josetxo Azkonaren patata soro bat liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Bata, tamaina erdiko suhiltzalgailu bat zen. Bestea berriz, flotagailu biribil bat, laranja kolore bizikoa, soka zuri batez inguratua.